horren aldi izan, erakizu, eta ekintza erradio ikusita, zinago, nolabaiteko lotza ere zentuteko duela. Gehiagin egin bezala gontatu duela. Baina horretik, horretako eskontzale zilio alkarretik, edo, bueno, eta ikusita, andana, hau ikusita, postu ere egin gontzake, hori ere zilo. Elkarretik egin egin momentu txarriaka, aurre. Eta elkarri gozatu ere momentu hona. Eta horrein ere elkarrekin, eta gure familia ekin batea, ba gure eskertzarik zintzorenak eman egizkizu egu, zuei hain zuzen, zuei. Egunero, gure herriaren alde egiten dezuten lan neketzu horregatik. Eta hori dara eskerrik beroenak eman egizkigu. Hemen falta dira nasko-tasko hori denok esartzen dugun arazoak medio direla eta. Izan ere, jokun dizeik eriduak esan zuen, beti dani. Haizu zen, arrezaren edo nagoen abertzale arteko elkarra lagun izatzea. Eta bertan esaten dizu, tontzaletatik ikusita somatzen dela hori xerepa. Elkarra lan horren zantzun dugu zengo bat aurrean bada. Eta beste dira. Gora Euskal Herri Euskalduna eta batua! Gracias.